Haupa, Arratsaldeon, gaurko hitza, adverbio bat, berriro, bai, gaur. Hemen, berriroren inguruan ariko gara. Joaldunak ez da, Ituren, Zubieta, Ituren, berriro. Horrela esan da, segun eta nola esaten dugun, ematen du. Berriro, nekea edo gogaitasuna ekartzen ote duen. Ez, berriro, urtero berritu behar den ohitura delako. Bakizue, uda berriarekin batera, natura esnarazin edutelako joaldunek. Maitasunean ere, berdina pentsa dezakegu. Berriro, pereza pixka bat, edo ez, akaso lehenengo historio horretan sentitu dituzun tximeleta horiek berriro ere bizi nahi dituzulako, eta gainera ez du zertan batekin, izan daiteke birekin, hirurekin edo nahi adinarekin, ez da, hori izango da eta polimaitasuna. Eta kulturan ere berriro, batzuk batira, trebexagoak, ez da baldarragoak, ez? Horrela txaranga hau entzun da, esan dezakegu, tira, hasi berriro, ze hasiera batean kostako zaizue, non dagoen, Biran, Bilbon, Bira kulturgunea ezagutuko duzue, bilbotarrek segurazki, eta besteek gaur ezagutuko duzue, ze zorionez, Bira bezalako ekimenak berriro ere hortxe izango ditugu gure kultur panorama hau zertxo bait suspertu eta mugiaraztekotan. Pistak eman dizkizuet eta erantzunak hemen gaur saioa hasteko musika zuzenean eta ez nolanahikoa Sara Azurtza dugulako hementxe prestatzen zuzenean ariko delako oraintxe kantu bat eskainiko digulako. Lutxo Egia ere ibiliko da, bera, badakizue saltsa guztietako perresila eta berriro ere arek badu zertaz hitz egin noski eta azkenik esan dizuet gaur polimaitasuna ariko garela, hortaz zeinek jakingo du gehiago ziotzak arrantzak baino. Bera ere gurean izango da saioaren bukaeran. Gogoratu non harrapatuko gaitu zuen. Txiolandian, itzokei bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta berriro, bada kantu bat oraintxe entzungo duguna, hemen berriro. Baina beste bat ere bada, hau zartxagoa, 7-8 bat urte izango ditu, altxatu taldeak izenburu horixe jarri ziolako bere aurkezpen kantuari, berriro. Berriro zein ederra zaren, berriro sadazu gabon urduri, berriro irakatzen zuten lastanduz. Hortxe galdera, ea asmatzen duzuen, badakizue gainera gurean asmatzeak ez duela inongo saririk, baina bestelako sariak izan izaten ditugu, ez diazu eukatuko sari bat ere badela lanera etorri, eta alako zortea izate, alako pagotxa. Sara Azurtza, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Izan ere diska berriarekin zatozu, ez da, 2 urteren ostean azkenik argitaratu, oraintxe, lehengo astean argitaratu berria, hemen berriro, eta hau entzungo dugu ezer baino lehen asterako, bai? Eta gero orain ja zehaztuko ditugu diskaren gainekoak zuekin. Sara Azurtza, hemen berriro. Hemen berriro ez ote gaituzten ikusiko, hortzi mugarantzastiro olatuen bultzadan eroriko, baina gustatzen zait isilunean pentsatzea, begitara begiratzean, baina gustatzen zait irudimena erabiltzea, zure itzala ikusten dudanean.
ikusten dudanean, ikusten dudanean, ikusten dudanean. Orain egunero erotzen gara zeharo, zeharo, baina gustatzen zait isilunean pentsatzea, begitara begiratzea, baina gustatzen zait irudimena erabiltzea, zure itzala ikusten dudanean. Ikusten dudanean, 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 ikusten dudanean. Gustatzen zait nire irudimena erabiltzea zure itzala ikusten dudanean, ezta? Horixe dio, hemen berriro kantuak eta seguru nago zuek kantua bera entzunda ere irudimena dantzan jarriko zenutela eta norberari barruan bat edo beste eragingo zion eta orain galdetuko diogu Sarari ea berak bintzat zer eragin nahiko lukeen. Arratsaldeon, Sara. Arratsaldeon. Eskerrik asko eta zorionak, Mila esker. Holako ahotsarengatik, ahotsak batek berezkoa beharko du, noski, baina gero ahotsaren landu eta egin beharko da. Bai. Eta diska honen atzean jakin badakit lan asko dagoela, ezta, bi urteko lana behintzat badago, baina behingoagatik ja aurkezteko moduan zara, eta hemen zaude berriro. Berriro. Hemen berriro. Kontentu diskarekin? Oso pozik egia esan, ja baneukan gogoa ja kaleratzeko, esan bezala bi urteko lana izan delako, eta gainea niretzako ere izan delako zerbait nire buruari demostratzeko abeslaria naizela eta disko bat egin dezaketela, ez? Baina oraindik ere balduzu zure buruari zer demostratu. Ez alduzu oraindik sinistu. Bai, hori sinistu dut. Ze horrela, azalean begiratuta, Sara Azurzak ondoan badauka brillotxo bat, edo gehi bat, edo izan diteke, ez? Olako plus bat, edo izan ditekena. Distira bat badu, ez? Eta uste dut, diskoak berez distira baduela, zure hautsaren distira batetik, baina jarri diozula, ez? Inguruan goxokiari, alako zelofan edo moduko papertxo bat jarri diozula, ez? Bueno, a ber, distira hori... Zaila noizean behin konturatzea baukazula, ez? Eta azkenean, egia esan mimotik eta maitasunetik egindako disko bat izan da, eta hori erakutsi nahi izan dut baita ere. Bai, izan ere, orain guk zuzenean entzun dugu kantua, baina kantua bera ezagutzea eman duzunean, bideoklip bat ere aurkeztu duzu, oraintxe hor ikusiko duguna, Barbara Fernandezek sinatu duena, ez? Madrildarra bera, baina hainbat euskal talderekin ere lan egindakoa, Zea Maisekin, Bulegorekin, eta hor ere, ikusten da estetika berezi bat eman dizula, ez? Zuk ze horrek zure itxurarekin eta ere jokatzen duzula apurtxo bat, ez? Kantu horrena. Bai, gustatzen zaidalako azkenean beti esan dut, ez? Niretzako musika da garrantzitsuena, baina belarritik sartzen dena, begitatik sartzen baldin bada baita ere, beste toki batera eraman zaitzak, ez? Eta hori pixka bat aztertzea ere garrantzitsua iruditzen zait, eta hau izan da lana. Bai, lagungarri dela, ez? Nola baitere azpimarratzen dula, helarazi nahi duzun mezu hori zein denez. Hori da. Ze mezuaz ari garela, bada, ez, hasiera batean, maitasun historio bat sortzen denean, hor zenolako ilusioa dagoen, ez? Eta askotan berriro ere horietara itzuli nahiko genukela, batzutan historiak aurrera egin ala, itzali ere egiten delako ez da txinparta ura, eta batzutan esan dugu, bai, berriro ere ura sentituko banu, ez? Bai, pixka bat hori izan da abestian esan nahia, ez? Eta diskoarena baita ere, zenbat alditan egon geran hemen abesti bakoitzaren momentuan berriro.
abestia da maitasunaren inguruan, eta maitasunaren lehenengo aztarnak edo lehenengo pausuen momentutko abesti bat. Beldurra ematen duelako, baina aldi berean urduritasuna eta gogoa ere bai. Orduan diskoak horregatik dauka izena hemen berriro. Ez delako bakarrik maitasuna, baizik eta beste hainbat emozio eta sentimendu. Sentimendu eta emozio asko biltzen dituzu lanean. Lehendik ere hortan ibilitakoa zara, ez da, zu bezalaterako antxietateari ere eskaini zeniolako, aipatu dugu hau zure lehenengo lan luzea dela, baina lehendik ere badituzu noski singelak eta ez bestelako bilduma laburragoak ere bai. Bertan ere antxietateari ere kontatu zenion, gainera zuretik abiatuta, ez? Eta uste dut abesti hauek badutela pixkat hortik, ez? Ez dakit terapia moduan edo balio duten, ez? Baina zure emozio horiek eta azaltzeak beti da lagungarri, ez? Bai, beti esan dut, eta nik uste kulturatik kanpo, niretzako musika emozio hauek kaleratzeko den tresna bezala, hau erabili terapia moduan, konturatu gabe terapia moduko zerbait zela, ez? Sukaldatzen duenak, sukaldatzea erabiliko du horretarako, edo... Gure terapeuta gogaituta egongo da gureak behin eta berriz entzuteaz, baina horiek kantu bidez esaten badizkiozu, tira, lana ere erresagoa egin gozaia. Hori da, eta askotan gertaren zitzaian, basaten nula, bazakitzen pasatu zaian, ez? Abesti hauek 2017an hasi nintzen idazten, pasada denbora. Eta konturatu naiz, abestiek bai ematen diatela zona hori, zona seguru bat, eta erramintza bat dela niretzako nire burua ezagutzeko, eta... Bai, zure burua ezagutzeko eta gainerakoek ere bere burua ezagutu dezaten ere, bai, seguraski ez, ispilu gisa ere funtziona dezake, azalean sararen aurpegia ikusten dugulako, baina aurrez aurre begiratuta behar bada batek bere isla ere ikusi dezakelako, ez, azal horren parean, eta esan, baina, nire igualtxu, ez, edo gai hori nik ere antzeko bizi izan nuen, edo... Zaipatu duzu, ez da, hemen berriro, batzutan sensazio hori badugulako, ez, eta esan, egindakoak egin, da oraindik ere hemen gaude, edo hemen gaude berriro, eta batzutan pentsa dezakegu, eta zure kantuetako izenburu batek alaxe dio, beranduegi ere badela. Beranduegi da. Eta orduan, ja, beranduegi denean... Berandu da. Berandu da, hor ez da itzuli bueltarik, ez? Ez. Eta, grazien bandit, beranduegi da, bai. Esan bezala, hemen berriro zenbat aldiz, berandu egida didez da abesti bat, maitasunan lehenengo pausoak den kontrakoa, maitasuna bukatzen deneko momentuko, ez? Eta zenbat alditan egon gara, hemen berriro, berandu egiten. Eta horrek ere eskatzen duela ausardiatik, eta gero batzutan lezioa, ez, esaten dugu, bueno, behin hau gertatu zait, ez zait berriz gertatuko. Eta gertatzen zaizu, eta pasatzen zea. Hori bada bihotza jartzen dugunaren seinale, ezta? Ze bestela robot batzuk edo makina batzuk bagina, ez genuke hor bihotzik jarriko, eta orduan, bai dena egingo genuke ongi, baina sentitu ere ez genuke sentituko. Eta sentitzerakoan badakigu, egutera eta laiotza, ez? Horrek izango duela postetik eta izango duela tristuratik, ez? Bai, eta hori da izan da pixka bat diskoan islatu nahi izan detena. Entzun dugu, hemen berriro, esan daiteke hori dela kanturik desberdinen txuena, diskatik, ez? Doinu dantzagarrienak ere arek dituelako, elektronika puntu bat ere baduelako, baina noski zure lehengo lanak ere ezagututa, bada zure oso bereizgarri den soul hori, ez? Behar bada orain arte, euskal musikan edo euskerazko musika meintzat askotan entzun ez genuen soul puntu hori, eta horri ere ez diozuko egiten, ez? Hor dantzagarri bai, baina gero pianoaren laguntzaz, goxo-goxo ere ari zaitezkela, ez? Bai, azkenean, hori da nire estiloa eta nire... Ez nuke esango soula bakarrik denik nire estiloa, baina bai nabarmenena, ez? Eta azkenan garrantzitsu ere izan zaite bai bakoitzaren estilo horri beste bideak esploratzea noski, baina zintza izatea, zure buruarekin, eta igual Euskal Herrian ez da askontzun egin duten estiloa, baina baita ere bai apostu bat estilo horregatik, eta bueno, ez dakit. Betikotik ateratzeko apustu bat ere. Bai, eta gaina uste dut Euskal Herrian azken boladan, azkeneko hamarkadan, hamarka ez dakit gehiagien esatea, baina bai atera direla, dagoela estiloan iztasun oso oparoa, eta hau izan da pixkate bai nire burua arriskatzea, baina baita ate bat ireki nahi izatea. Bai, izan ere aipatu duzu, ez? Ni uste dut gehien txuenek hori azpimarratzen dute Euskal musikan orain badagoela
zabalkunde bat, bestelako genero batzuk, ez, koloretsuagoa geratu ote den, ugariagoa, eta gero egia da ere denboran, kointzidituta edo, hor bazaudetela neska gazte talde bat, ez, orantxe, lehenengo pausoan, frontwomanak edo, ez, orain arte frontmanak zirenak, orain hor bazaudete izen batzuk, eta gainera elkarlanean ere ikusi zaituztegu, eta orain ere ikusi zaituztegu, ez, Esti Marquezekin eta Olatz Salvadorrekin ere, besti bat egina duzuelako, ez, eta hor bada belaunaldi beretsukoak zarete, izaeraz edo, ez, nola daiteko ahalduntze bat esango nuke eman dela, ez? Bai, eman da nik uste aspektu guztietan, ze oin ikusten duzu, eta geroz eta emakume gehiago ateratzen ari dira holtzan, eta jo, bazen garaia, ez? Askotan beldurra ematen du, ez? Olako, oraindik nik uste gizonek, gizonen munduan gaudelako, ez? Eta ardun, poza ematen du ikustea, nola geroz eta emakume gehiago ausartzen ari diren holtzara igotzea. Eta hori askotan polita dalako gauzak egitea, adibidez Olatz eta Estirekin egin genuen bezala, badagolako baita ere kompetentzia puntu bat emakumeen artean eta hori atzean utzi behar delako. Eta poza ematen dugu, belaunaldi bereko emakumeak erlazio horretan izena ere jarri dugula, ez, sororitatea edo, ez, horrek ere behar duela bere tokia, ez, musikaren munduan, eta segurazki lehen esan duzu bezala, norberak bere ariketa egiten du, bere buruarekin zintzo dalako ateratzen du diska, baina berean hori ondoan eta hasten ari diren hoiei lagungarri baldin bazaie, ez, buruan jarrita horrentxe on daitekela, zuzero horri kantuan hasi zinen bezala, 56 urteko neska gazte bat baldin badago, ez, eta batean ikusten badu erakusleioan egon badagoela olako belaunaldi bat emakumeena, segurazki harrek ere beldur xiago izango dula, zuek izan zenitzazketenak baino. Bai. Zan duzu zure buruarekin zintzo zarelako egiten duzula soul, estiloko pixkat musika hori eta Euskal Herrian oso ohikoa etzena, baina karo, zure iturriak kanpokoak dira eta ez non nahikoak gainera, ze pixkat zure bizitza ibilbidearekin bat dator ere bai ez, zure musika eginen mapa. Ze horra ipatu beharko nituzke, ez, Bartzelona, Erresuma Batua eta Montreal. Bai. Beti esan dut, azkenan, Euskal Herritik kanpo deixente denbora bizitakoa naizela, mundua ikusi nahi nulako, eta honek eman dit ere bai, mundua ikusi eta ikasi ere bai egin dut asko. Eta honek eman dit pixka bat bai nire estiloa finkatzeko edo beintza bat izen bat jartzeko aukera. Ikusi etelako artista ezberdinak, kultura proposamen gehiago dagoen tokitan egon naizelako eta horrek pixka bat lagundu ditelako baita ere, eta egia esan, posten ez, izan ere, ez, aipatu behar da horrek ere eragina izan duela zure hizkuntza hautuan, zure ezaugarrietako bat, orain arte ere alaxe entzun izan zaitugulako, ingelesez zein euskeraz, nahiz eta diska honetan frantzesezko bat ere baduzu, ez? Lalin? Izan ere zuk frantzesez bestela, baina ingelesez eta euskeraz. Eta berizketa hori propio ateratzen zaitu, noiz euskeraz, noiz ingelesez, edo? Ez, esango nuke abestiaren arabera dela. Orain egia da euskeraren aldeko apostu gehiago egiten ari naizela. Azkenan, nire ama hizkuntza delako eta polita iruditzen zaitelako euskera sortzea. Baina badaude abesti batzuk nahi gabe beste hizkuntza baten ateratzen zaizkidala. Ez ingelesa, musika egunero ingelesez entzuten detelako. Eta frantsesa, frantsesarekin ere bai erlazio estu izan detelako. Saiatu naiz eta atera dut, baina ez da osoikoa ez da ere nigan frantsesez sortzea. Baina ematen dio beste puntu bat, ez da gaina uste dut abestiarekin oso apropos datorren hizkuntza autu. Hori da, bai, ez nuen pentsatu momentuan, hau frantsesez egingo dut, izan zen pixka bat abestiaren sonoridadearekin eta hola, iruditu zitzaidalako, aireia hona izango zela. Hor ikusi zaitu orain gatxotekin, aipatu behar da gainera datorren astean hemen izango dela gurean, segura ere elkarlanean ibiltzen da musikari batekin, bestearekin, eta horrentxe bere proiektua, baina horre biak elkartu zineten, usteak batzutan ustelak ere izan daitezkela aldarrikatzeko, Bai, abesti hau izan zen, horatzen naiz, hau baten ezin nula lorik egin,
Eske melodia gehienak gauez etortzen zaizkit. Bai, Bai. Orduan deskantzatzeko eta tarterik ez duzu hartzen gau. Gehienetan bai, baina askotan... Hori abesti bat baduzunik gauero izenekoa, eta... Gauero nago. Gauero, bueltaka. Ez egia da, lo hartzeko momentuan, derrepende etortzen zaizkit melodiak eta letrak eta hola, askotan ez ditut apuntatzen. Eta gero, pentsatzen dutelako gogoratuko naizela eta nahizen dut gogoratzen. Eta hau izan zen, egun horietako baten, hartu nula gitarra eta esan nun, idaztiko dut. Eta izan zen pixka bat, hori usteak ustel, usteak erdiak ustel, ez? Pixka bat injustizia eta aurri iritziei kontrako, hoiei kontra egiteko abesti bat izan zen. Aipatu dugu, zaudela oraingoan Front Woman, izena ere proiektuak zurea daukalako, Gartxoten kolaborazioa aipatu dugu, baina beste gizon bat aipatu garren gaude Iker Lauroa. Eta zure taldea zari garela, bereziki gainera Ikerren izena azpimarratu beharko genuke. Ez dakit ura izan zen, zure pospoloa, gero sua piztu zuen pospoloa edo ura izan zen. Ez dakit ikusiko duen programa, hor dago ez. Ikerrengatik izango ez balitz, igual oraindik dutxan nengo nabesten. Berak eman zidan ausardia eta berak erakutsi dit urte hauetan eman dit baita ere hau egiteko gogoa eta ausardia esango nuke. Bai, uste dut Ikerren eskuzabaltasunaren adibide badela, ze uste dut jende askori lagundu diola zure tartean, baina gogoan alduzu zuen bideak nun gurutzatu ziren. Horrek gaiztakeri bat egingo dizugu, badakit gaiztakeria dela, ze hemerotekak duela 11 urte edo 10 urte. Guk artxiboan bilatu dugu, eta ikusiko alditugu, zuk etxonetako kantuan saioan, artean 15 urte zenituela, ez da, antxe kantuan abiatu zinen, segurazki gaur egun daukazun ilusio beretsuarekin, ez? Behar bada, teknikan eta alakoak ere ikasiko zenituen, baina zuk txikitan ikarri bizenuen, munduan eritu nahi zenula, eta horregatik lehiaketa honetan parte hartu. Bertan, epaile lanetan zebilen Iker Lauroba, eta ari barruan geratu zitzaion, eta esan zuen, neska honek badaukat zerbait. Bai, hola izan zen, Ai amazte gaztea. Hola izan zen, eta gaina, egun horretan, nire familia eta lagun osoak ikusi zuten abesteko gai nintzela, osea, inorketzekien. Zekiten, ondo abesten nula, baina horra nintzen kantuko klaseak hartzen, eta Xaloder neri hotzakin nahi izan zen lehenengo aldian, entzun nintutela. Eta hor zegoen Iker, epaimai zela. Epai, hori. Eta arek pixkanaka bidea zabaldu zizun, zeharekin hasi zinean holtza gainean ere 17 urterekin, ez? Eta gero Charlie and the Colors, Indigo edo Tristan Crowley bezalako taldetan ere aritu zara, baina ja momentu batez zuk esan bezala ja sinistuta zu zer horri ere kapaz zinela, orduan urratsa aurrera eman, eta zara zarekin hasi. Bai, hola izan zen bidaia, esango nuke justo Iker ezagutu nula momentu horretan, eta Ikerrekin hasi nintzen abesten, eta berari esker ezagutu nituen aipatu dituzun artista hauek. Eta gero, Sara Azurza etorri zen. Eta Sara Azurzarekin aurkeztu zinen maketa lehiaketara. Eta hemen gure gazteako lankidei errieta egingo diegu, ze saririk ez zuten eman. Ez merezi ez zinulako. Nago derritaiteko. Han saririk gabe geratu gizinen, hori bai. Baina ja zuzeneko hortan ja arrasto batzuk edo pista batzuk izan genituen, ez? Azken zinean Sara Azurza zer izango zen. Bai, ustelak eta olako zeinkin ere uste abestu nula. Hor diskoan zeuden abesti batzuk abestu nituen, eta... Bueno, ez nun sarerik eraman, baina, esan dezaket iritsi nintzela bintzat finalera. Hoi da, bai, eta aurkezpen bezala, azkenean maketa lehiaketaren helburuetako bat hori badela. Irakusleio bat ere baita izatea. Batek irabazten du, baina irakusleio bat eskaintza, talentu berriei eta... Hori da. Eta hori da, talentu berriarena izaten da, bakizu lehenengo diskaren jokoa. Gero ja lehenengotik aurrera ez dago, gero azten dira alderaketak, gero ja gaztearena bukatu da, Sara, emakume belaunaldiena ere bai, eta gero alderaketak eta izaten dira norberaren bere buruarekin, izaten da, Sara, lehenengoa, eta gero bigarrena, eta gero zemagarrena. Bueno, egia, berrala dena izu. Hala da, oain momentuz tokatzen dena da, aurkeztea, ez da, orduan itzordua, apuntatu beharrekoa, otsailaren 10ean izango da. Bai, otsailaren 10ean, arratsaldeko 7:00 Lugaritz Kulturetxean Donostin, aurkeztuko diskoa, taldekideekin batera, sorpresak ere egongo dira, esan bezala aurkezpena delako, eta gero-gerokoak momentuz hau esan dezaket. Hori da, gero-gerokoak hemen, berriro. Eta gero ikusiko dugu nun gauden. Eskerrik asko Sara eta zorionak alako lan bikainaren gatik. Mi esker.
Horixe, gure agendan eta agertzen diren gertakizun edo ekitaldi horietako askoren atzean, jendea behar du, horiek denak antolatzeko, horiek denak mugitzeko, behin eta berriro, gaurko hitzarekin, hortxe hariko direnak, eta horietako da gure hurrengo gonbidatua, Lutxo Egia, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Aitortuko dizut, Lutxo, zalantza izan dugula, zure azpian badakizu jartzen dugulako guk Kairona ditzen diogu rotulo bat. Eta orduan, Lutxo Egia, eta karo, gero tarte txikia genuen, hainbeste gauza jartzeko. Eta orduan, saltxero jartzea pentsatu dugu. Maravilla. Ezki hartuko ez duzulakoan. Zezu bazara, saltxa guztietako perrexila. Ez? Ez dakit. Batean eta bestean, eta orduan aspaldian aitzaki bat behar genuen, zuek hartzeko, eta ja aitzaki ere bilatu dugu, ze zoriondu beharrean gaude, Kafe Bar Bilbaoren lehiaketan, hortxe zure lana izan delako saritu, ezta? 14. beraz, zorionak ezer baino lehen. Eskerrik asko estimatuta. Hortxe, akigu antzerki testuak eta saritzen direla, 20. urtea du, txapelketa horrek, eta zuk oraingoan euskerazkoa, zerderazkoa Inigo Kobok, arek ere berriro, zezuk ere 2017an ja eskuratu zenuen, eta berriro ere saria irabazi duzu, oraingoan 14. Eta gainera historia berezia iruditu zaigu, ze bere buruaz beste egitera doan lagun bat da protagonista, arekin dago notario bat, dana behar bezala egingo duena, hortxe apuntatuko duena, ez? Horrela esan da. Bai, gutxi gora bera, gertatzen da eraikin bateko 14. Erdibideak eta izango dituela, baina da bakarrizketa bat, jokalari bakarra dago. Orduan, hor agertzen dana 14. solairu horretako terraza baten notario da. Notarioa agertu da, hain zuzen ere, bezero batek eskatu diolako bere suizidioaren ziurtatze ofiziala, edo giaztatze ofiziala, orduan notarioa handago terrazan zain, eta gauza guztiak notarioa gertatuko zaizkio, ze bezero ez da gertuko. Bezero ez da gertuko. Dena den, ondo azpimarratu zenuen zuk ere, sariaren berri eman zutenean, ez dela suizidiaren gaineko lan bat, gizonaren autodestrukziorako joeraren gainekoa baizik. Ze batzutan hortan ere bagara pixka kamikazeak, ez? Askotan gure burua autodestrukzio bide batean sartzen dugu, eta gero berriro gure burua berrasmatu behar izaten dugu, eta uste dut hortan zure trebea zarela, zure burua berrasmatzen, seguraski hortik etorriko direlako lehen aipatu ditugun saltsa guzti horiek ere bai, ez? Bai, suizidioarena da azken batean trasfondua, ez da... Aitzakia. Bai, aitzakia bat, eta gero gainera, da, komedia disparatadua, pixkat badu absurdotik, nik uste absurdoaren baldintza guztiak betetzen ditu, baina, komedia, eta bai, hor bai badaugo eta bat, baina hori oso gauza, esango nuke ni pertsona da, ez da, gaur egun lehendabizikoz, edo hamarkada batzuetatik ona, gaude autosuntziketaren edo autodestrukzioaren aurrean posibilitate bezala, ez da, mundua denetik gizateriak aurrera egin du suntsitzen, urkoa edo ozokidea suntzitzen. Baina lehendabizikoz ideia hori daukagu, ez da, hamarkada batzuk aldaketa klimatikoa eta beste gerta liteke. Orduan, pixkat... Eta ez gara kapaz gainera prozesu hori geldiarazteko, edo ez dugu nahi, edo indarrik ez dugu, edo... Orduan hori dago, ez da, eta hori gogo eta bezala. Baina, esan lez, uste komedia da, Mikel Martinezek antzestuko du, hori, zuk narratiba idazte dezunean, ez da kasu buruen zeinek egin alduen, ez da? Baina antzerki ez dezunean, eta nik azken 5 urtetan 4 pieza idatzi. Laguntzen du, ez? Bai, karagarri. Irudikatzen zein izango den gero pertsona hori. Zein ingo duen, nola ingo duen, ezagutzen baldin badezu. Gainera Mikelek badauka notario itxura. Abantaia hori baduzu, ez? Notario graziosoaren itxura edo... Ez dago gaizki hori, tabernaria, notario. Bai, ez da txarra. Gainera, bati kurrikulumean den zuri saltxero jarri dizugun bezala, notario jarri ezkero, seguraski diru gehiago jasoko zenuke, behar bada izena reala izango zenuke, baina gero izana ikusi beharko genuke, ez da? Dena aipatuko dugu, hain zuzen, eta Mikel Martinez bera aipatu dugula, hau irakurketa dramatiko bat egingo duzuela, 4-3 jaialdian, ez? Ze hori ere abian jarri duzue, eta horren tartean zaude, noski, ze bada Bilboko kale zarre, 7 kaletan eta barrena, hainbat tokitan egiten den olako antzerki laburren jaialdia, oraintxe hasi eta hilabete osoan ikusgai egongo dena, ez? Bai, aurten 5. edizioa da, Euskaltzaindia, Kafe Roiloau, Zazpikatu Gaztetxe eta aurten ere Kalderapeko, hor Aldezarrean egiten dugu, 4 ostegunez, eta hasieratik sekulako arrakasta, jendaldetik, beti egiten da, eta gero, nik uste, eskaintza polita da, ez da, mikoteatroa, dan euskeraz,
sortzi, 10, 12 lan. Oiko zirkulotik ere aterata, ez da? Ze, bestela badakigu, Arriagan, Pabellon 6-en, edo, bueno, jakin badakigu ez da, Tokio Jokor daudela, baino, eszenatoki, beste 11 eszenatoki ere egon daitezkela, neurriagatik ere behar bada ikuskizuna handietarako eta balioko ez luketenak, baina halako formatuetarako eta egoki izan daitezkenak. Oso egoki. Eta, adibidez, ez dakit, izaten dira 20, 25, 40, luze jota 50 minutuko obrak, hori da, toki txikietan antzez daitezkenak, zaugarri guztia azkatez da. Eta eszenatoki horietako bat bada bira. Eta lehen esan dugu, ezta? Lehen saltsa gutxi zenituela, eta biran ere hortxe zabiltz, buru belarri, 6 bat urte badira, abian jarri zela, eta arrezkeroztik, hilabetean zehar ere, ia egunero badela kultur ekitaldiren bat, ez? Bilboko hortxe erdigunean, beti ere, modu birak oso berezkoa duen modu hortan, ez? Modu parte hartzaile batean, eta... Azken aldion ari gara, bataz beste egian, 25, 26, kasik egunero, eta egun batzuetan bat baino gehiago. Ala bat zikitak, oain dela 6 urte, zaten zian, aita no tienes vida, tienes bira. Beida ez da txarra. Ura ere orduan bertsolari, atera da, ez? Baitaren antzera, arek ere badauka orduan sormenerako joera. Baina, guke printzipioz plaza eskaintzen dugu, hori, ez da, kesuk euskiaz egiten badin badezu, ez da horrela izaten, baina hori da gure nahia eta proiektua da herri proiektu bat, ez dakit, sortu genuen hain zuzen ere, guia nahiko sarrunoa gara, ez da... Oraindik ere oberenean. Ez oso gaztetxe de viejos, gara gaztetxe, baina azkenian da herri proiektu bat, jende asko jarri du dirua eta jartzen du dirue kultura egin alizateko, eta orduan, alba dugu plaza eskaintzen dugu. Zuek plaza eskaintzen duzue, baina plaza eskaintzarekin batera sarea ere josten ari zarete. Ze pentsatzekoa da ez, bertan azkenean inguratzen den jendea badela, o sormenean dabilena edo sormena gertukoa duena, ez? Eta hor, interakzio horretatik ere sortu daitezkela, ez da, hazi berriak eta hor erein, eta gero landareak azitzeko ere hori beharrezkoa dela. Eta hori zen hasierako ideia, ez da, zarea sortu sortzailekin, zarea sortu kulturtzailekin, kulturzalekin, baina baita auzoan ere, ez da, horregatik 4 antzerki jaialdia. Euskaltzaindia, Zazpikatu gaztetxea, Kafe Bar Bilbao, Bertxorronda, hori ere 5 astez, izango da guain martxoan, eta 5. edizioa ere, bertsolari gazten lehiaketa, Zazpikatu gaztetxeare, Adazka, Errondabide, oain jardunaldi batzuk egin behar ditugu zenbat gara elkartearekin, kafentzokiko zenbat gara elkartearekin. Hori importantea da, saretzea. Eragiteare, ez? Ze askotan gero kexu gara, iruditzen zaigulako, kanpotik etorri behar dula, eta ja eginda eman behar digutela, ez? Kexu garelako askotan, eske alakorik ez dago. Utxune horiek eta identifikatu, eta guk gero horrek egiten badugu ere errezagoa izango da, ez? Zulo horiek estaltzea edo, ez? Eta gu gero modin konstiente batean identifikatzen dugu, ez da, adibidez, gu gaude Erronda kalean, eta Erronda kalean Bilbo da pasokalea. Gero zu, bira, zirika, kulturgunea, Zazpikatu, Adazka, eta orduan gauzak dauz, kulturan, eta orduan, nahi hori ja, inkonstientean espazio simboliko bilakatzen da, eta hori importantea da. Landarea esan dugu ureztatzea, baina landarea noski basamortua baino errezago, aterako da alako belartze batean, ez? Eta orduan, zerretzegoen tokitik zerbait baldin badago, berriak ere errezago aterako dira, lehendik egon baldin badaude, ez? Hori da. Izan ere, horra ipatu dugu, ezta, birarekin ari zara, horrek kenduko dizu seguraski ordu egunaren zati handi bat edo baina zuzer horrek sortzaile ere bazara, eta lehen aipatu dugu, ezta, antzerki azkeneko hau, Kafe Bar Bilbaurena irabazi duzula, liburuak ere idatzitakoa zara, ez, baduzu olerki liburu bat, narrazio bat, 3 eleberri, gero biran bertan ere aurkeztu zuen esaterako Istanbul, alako literatura eta musika uztartzen zituenak, eta orduan ere etorkinen gaineko gogoeta bat, ez, ikusten delako zure lanetan beti badagoela atzean olako trasfondo bat, ez, sormena bakarri, baizik eta baduela salaketa edo bintzat egoera justizia sozialen gaineko eta gogoeta bat ere egiteko asmoa ere baduzula. Istanbul, ez da gondo neok ezati ez da. Ongi, hortan ere ikasi behar dugu euskaldunok, Ja, ez daki. Kokildu eta, esango digute ez, gu gero horrek ere esan behar dugu. Ez, ne ustez, eta batez ere, nik ez dut parte hartzen ikuskizunean, baina nik idatzi nuen, produzi du, eta ahotsa Oiergilan, musikariak Pela, Astel Motoren hor, ne ustez oso gauza polita, birritan egin dugu, eta ni birakoan egon nintzen, Bilbon, eta esateko
oso ondo. Batzutan pena ere emango du, ez, zuk esan duzuna, olako lana hartu eta gero bitan, ez, eta ematen du gainera hor galdu egiten dela olako, ez, zeruan, edo ez dakit non, ez, edo esan duzu, arteak azkenan hori ere badaukalako, ez, momentuko gauza bat da, ez, eta gero, honek bizira ongo balu gehiago, ez, edo... Bai, baina, bueno, batzutan agenda kontuen gaitxik, komplikatu izaten da, ez da? Baina, bueno, bai, kuriosa. Zinearekin ere izan duzu, hor olako aritu zineten, Sarrion Handiaren gaineko, bere lanaren gaineko, ez, balorazioak eta egin zen dituzten, 2017an, gure oroitzapenak edo, ez, lan kolektiboa zen, eta bertan ere bai, baina gehien batzu zer horri Lutxo ezagutzen zaitugu zure antzerki eta performanceengatik. Ez, eta beste bat adibidez oso ezaguna izan zen, zuk izan zenuelako alako afasia moduko bat, ez, batean gaztelera ahaztu egin zitzaizun. Erabat. Eta orduan, euskeraz bizitza bezalako hori getzegoen, segura zenekin hizkuntza bakarra. Eta zure buruari jarri zenion, eta ari gara euskaraldiaren aurretik, ez? Zeia esan daiteke zure izan zela, hilabete osoko euskaraldi bat, zuk zer horre bakarka abiatutakoa gainera, eta erritxantxetan ari gara, baina noski ondorio serioak ateratzeko ere balio izan zizun, ze zuk erabakizituen hilabetez, soilik euskara erabiliko zenuela, eta hala, bizi zitekeela Bilbon, non eta Bilbon, hori pixkat erakutsi nahi zen. Denborarekin ez dakit, balorazioa egiten duzun, eta benetan ikasgairik atera ote zenuen handik? Bai, hori berez arte proiektu bat bazan, ordune nik abiatzen nintzen arte proiektuetan beti dago gogoeta batzuk, eta performatiboa baldin bada, gero dator performance hori, eta gero ondorio batzuk. Bestela, orduan, nik gogoeta batzuk, egin aurretik asko idatzi nuen, eta gero egin nuen performance hori, 31 egun, euskeraz eta bakarrik euskeraz. Bueno, noizian behin, egun batean egin gendun ingelesaren eguna. Bueno, beste hizkuntza da, behintzat gaztelera ez. Beti nagusi behar duen gaztelera hori behintzat. Egun hartan gobatzet, ni garai hartan hori zine produktora nuen, lagun bikin, Ibai Castrokin eta Mikel Arrandokin, eta, bueno, orduan egun hartan euskera eta ingeleza, eta, bueno, toki batean ingeles txat hartu gintuzten. Oso gauza bitziak, gerta daitezke geure herrian, geure hizkuntzan bakarrik, hitz egiten baldin badu, hori espainolez ez zaigu gertatuko, ez da? Ez, eta gauza divertigarriak, eta gero ondorio serioak, eta bai. Eta gainera hori zuk identidadeekin ere jokatzen duzu, eta horrein zein dugu identitarteaketaz, baino Bartzelonan ere esaterako hilabete erabaki zenuen, emakume gisa bizi behartzen nuela, ez? Eta emakume izaera edo emakume perspektiba batetik, ez? Biziko zinela, holako? Bai. Bueno, etzen horrela izan. Lehendabizikoa zen hizkuntz identitateak edo hizkuntzek nola eragiten dikuten identitateetan. Eta hori zen zabalago identitateak, eta orduan nik eskatu nion Arkaitzkan hori, eskatu nion bizitza bat asmatzeko, eta nik ez da nion bitxu. Nik bizitza hori, zuk idazten diazun bizitza hori, biziko dut zea batekin, ikuskatzaile batekin edo, eta nahi dezuna. Bidali nazazu, nahi dezun tokira, nahi beste egun ni preso horretarako. Txontxogilo moduko bat izango naiz, ez? Zukariak mugitu eta nik egingo ditut egin berrekoak. Horan, bueno, bidali ninduen nik uste kupitu zela nirekin, 15 egun Bartzelonara, Rabalaldera, eta egunero performantzaren barruan, performance bat egiten nuen, eta justo garai hartan eta amaiera verifikatzaileak, eta orduan nik eraman nuen verifikatzaile bat, Ana Galarraga. Baina nik egin nuen casting bat Bilbon, izan zen performance bat, zeraman dituen 40 lagun, egin zen alako iladandi bat, eta jende aurkeztu zen, eta elkarrizketak egin dituen, eta nik bakarrik ez zanien bitxu. Ez dakit nora noan, zenbat egun, jakingo dut astebete leno, behar dut predispozizioa, eta bueno, Ana... Apuntatu zen. Etzekien... Biarretorriko da gurera, Ana ere, etzekien norazti joan, eta orduan nik, Arkaitzkanok niri asmatutako bizitza hori, nolabait performatu, oso gauza divertigarriak, elkarrizketakin berrituen, eta bilatu behar nuen emakume bat, eta azkenian neu bilakatzen nintzen emakume hori.
arkaitzkanoren potzolada bat eta kabronada bat. Bueno, baina begira horri esker, ez da, azken Bai. finean, ze lehen esan duguna, sarearen garrantzia zen nolakoa den, ez? Bai. Kastina egiten duzunean eta hori abian jartzen duzunean, pentsatzen dut ingurukoek anak beherak eta konpainek bazekitela Lutxo ere zertzan eta Lutxotaz fidatu zitezkeela, ez? Azken finean hori badu topalekuak bilatzeak, ez? Bestela, batean etorri daiteke bat alako martzianadarekin, eta esan, eta honondik atera ote da, edo zertan ari den, ez? Orduan, bueno, horrek nola daiteko zigilu bat ematen zion, ez? Da uste dut Lutxo, dauneko hori lortu duzula, ez? Ba, ja Lutxo egia zari garenean, pentsa dezakegula nondi joango den kontua. Bai. Ze esan dugu, identitarteak, Bai. Kafe Bilbaorena irabazi duzun bigarren aldia da, lehenengoa lan honekin irabazi zenuelako, eta orain jakin badakigu, ba, beste gertuko jendea ere badagoelako, ez? Etxontako lankide eta lagunak direnak ere zurekin ari direlako, eta asteburutako plana badakigu zein izaten duten, ze astelenetan halako irrifarre batekin etortzen da gure Galder Perez, hemendik eskuminak eta Ane Zabalari ere bai, eta haiekin ari zarete, ez? Orain prestatzen. Ni neu ez, nik askatasun osoan, Mikeli ere, esan nahi dut, zuk antzestu behar dezu, askatasun osoa dakazu egokitzeko gidoie. Eta, bai, zoragarri eta gainaka solidadia da, ez da, oain Mikele jarriko du martzan hau, baina apirilean estrenatuko dute Galderretanek identitarteak, musikari batekin, Aitor García de Vicuña, hor Pasadena eta Mizerekin jotzen dagoena, marabila, Eta zu fido zara, alako jendearekin. Ez que nik uste dute, a ber... Garrantzitsua da, askatasuna ematea, naiz eta jakin, zure haurtxoarekin edo ari direla, eta horregatik ez, ardura ere pixka nolait behar du, ez? Ongi dago askatasuna eta sormena izatea, baina, karo, azkenean zure izena dara, ma. Bai, baina, a ber, eta badakit, eurek esan da, hasierako gidoitik zenbait aldaketa sartu dituztela, baina, jo, nik uste dute, kasu honetan guztiek, eskarmentua daukate, Galderbe zuzendari moduen, ez bakarrik aktore moduen, eta ez dakit, ni gaina, sartzen baldin banaz, ez naz bidaide ona. Ez, hori zintzua da norberak aitortzea, ez? Nik ikusten baldin badet gidoia, bueno, eurek ezkeneratuko dute, eta ez dut jakin nahi. Ez duzu jakin nahi? Ez, bakit zoragarri izango dara. Estreinoaren egunera joan, eta antxe zuzteko eraman. Bai, gaina ez da bakarrik, ezke, testu ez da nirea. Nik idatzi nuen testu bat, edo beste bat, baina gero ja eskeneratzea, aktorek eskatze dituzten gauzak edo zuzendariak, edo nola egokitu, orduan nik uste konpartitzen nahi izaela. Hori da, filmetan bezala, zuke egin dezakezu gidoi literario, gidoia, baina gero dator gidoi teknikoa, eta zeok idatzi dezunetik, hori batez ez zinean, gero ez da zer geratzen. Ez dauka antza hondirik, ez? Orduan jakin behar da. Harinez ikusten eta zure lan guztitan eta pixkatuaren artea aipatu ditugunetan, aipatu gabe geratzen zaizkigunak ere, ahotsenean ere, azkena hemen nantxe izan zinelako, ezta, ahotsenearen berri ematen eta horre sortu duzuelako, berriz ere zuraski plaza kontzeptu hori, ez? Zer garen eta zertan ari garen ikusteko plaza, erakusleio paregabea bihurtu da ahotsenea, ez? Etortzen diren saiora, etortzen diren gehientsunak ere bertatik pasakoak dira, eta horrek guri ere laguntzen digu gero irudiz eta jazteko elkarrizketak, eta horrek ere ez da, badu bere alderdi honik, baina horreren nola izateko, atzeko lan hori, pixkat ez da, askotan balorean jartzen ote dugun, ez da, ze aurrean jartzen danak, txaloak eta jasotzen ditu, eta fokupean aritzea, beti da eskerronekoago, atzean dagoenak, jendearen aitortza gutxitan, ze holakotan entrenatzaileari bezala egurra bakarrik ematen diogu gaizki ateratzen denean, ez, eta txaloak beti futbolariarentzat edo artistarentzat dira, baina atzeko lan hori ere balorean jartzea importantea, ez, azkenean, eragiten ez badu inork, gero ez dagoela, holako aukerarik ere, ez? Bai, batez ere horrelako proiektutan, hotzenean ez da ikusten, baina besterik ez bada, 5 egunetan baldin bazkazu, 60 kontzertu, 50 liburu aurkezpen, nik beti zaten dut, hori da ingenieria txiki handi bat, eta lan ikaragarria. Eta gero nik beti zaten dut, baina ez bakarrik ez hotzenean hori dago, 110% legea, ley del 10%. Bakizu, 110%ekin arazoak izango dituzu, ez pertsonalak, esan nahi du, beti sortzen dira imprevistoak eta orduan, zenbat eta handiagua, eta bai. Baina, gero, ez dakit, ezkerroneko lana da, ez da? Eta gaina da filosofia bat, hautsenea, bira, ez dakit.
berez herri proiektuak dira. Ez zaudela zu ofizinako ordutegi bat egiteko, olako kate oitako batean tornilloak edo torlojuak egiten, ez? Hortarako ere egongo da jendea, baina zu garbi dago lehen esan dugun bezala, saltxero behar duzula. Eta baina izango duzula buruan beste saltxaren bat, ez da aurreratu daiteken, edo... Bai, bazkat, bai. Baina, bueno, aurreratu, bai, baditut bi performance, baina, jo, gainera ikuste potenteak izaitezkela, baina gero ez da katastirik. Orduan... Eta eskerrak, ze bestela esango diguzu formula non dagoen, ez da, hainbesteko saltzatan egon, eta derentzako denbora bilatzeak. Gero bizi behar da, hori ere garrantzitsua eta hori ez aztu. Baina, adibidez, bai, horrek eragiten du. Eta lehengo gunean galdetu zidaten, nik 5 urtetan 4 antzerki txiki idatzitut. Eta zergatik? Pues ez da katastirik novela batean murgiltzeko. Bueno, horretarako ere izango da aukerarik ero, ez? Eta guk adiadi jarraituko dugu, ezer baino lehen, horixe eskerrak salsa guzti horiek sortzen eta ere iten laguntzagatik, eta horri esker kulturako saioak ere hortik jaten dugulako. Eskerrik asko Lutxo eta eutxi horri. Eskerrik asko zuei. Seamos dos. Seamos tú y yo. Seamos tú y yo. Hortxe ikusi duzue, playlist bat osatu dugu, 3 kantu zeuden, eta zeinen playlista ote den asmatuko altzen ukete? Ziortzak Arrantzarena, Arratsaldeon Ziortza. Arratsaldeon, Urka. 3 abesti gustoko eskatu dizkizugu eta 3 horiek aukeratu dituzu, 3 ere desberdinak. Ze amaiz, gero erdi tango moduko bat eta gero musika klasikoa. Izan ere, batek maita ditzazke gauza desberdinak eta era berean maitatu. Oso ondo, Urko. Ikusi duzu. Eta gainera pista bat bagenuen, ze bigarren abestian ere pixka bat hortaz ari zen. Ze aipatu dut nik gaur, polimaitasunaz edo poliamodioaz hitz egin behar dugula. Egunen batean hitz egin beharko genuke amodioa eta maitasuna berdina ote den, ze batzutan hor zalantza izaten dut, baina, eta ez dakit akaso oker nago, baina pertsonen arteko azetari garenean maitasunaz hitz egiteko ohitura daukagu. Eta horixe, polimaitasuna, linguista batek aztertuko luke, poli asko. Eta maitasuna, bakigu zer den, orduan, maitasun asko, maitasun bakarra baina askoren artean, zer da polimaitasuna? Bueno, suposatzen da, uste gainera pertsona oro garela polimaitaleak edo maitak. Danak? Bai. Batzuk oso izkutatu daukate eta esaten duzu, holako bihotz gogorra dauka pertsona horrek ezin duela inor maitatu. Bai. Bai, holakorik ere badatarten. Bueno, bai. Oso gutxi zorionez. Ze normalean maitatzen ditugu pila bat pertsona, ez? Eta kapaz gara pila bat pertsona maitatzea. Baina egia da polimaitasunaren inguruan hitz egiten dugunean ematen du, hortaz ari garela bakarrik bikote erlaziotan, baimen ematen diogula gure buruari, pertsona bat baino gehiago maitatzeko, ez? Orduan, kasu horretan maitatu alditugu pila bat pertsona, maila berean antza, bikote bezala. Ja, begira, zure Aromas liburuan, zure lehen eleberrian, Zorrotzekin argitaratutako horretan, bada, eta spoilerrik ez dute egingo, baina ez, polimaitasuna praktikatzen duen personarik, ez dakit polimaitasuna praktikatu egiten da edo bizi egiten da? Bueno, nik esango nuke bizi, ez? Bizitzeko modu bat dela eta azkenean maitasuna ikusteko modu bat, ez? Nola ikusten duten maitasuna.
bueno, ematen du gaudela gizarte batean antza, orain arte, nahiko monogamoa zela, ez? Bikote bakarrearekin egon altzara, momentu bakoitzan, izan aldituzu bikote desberdinak, baino bizitzaren momentu desberdinetan, ez aldi berean, Bai, ez? ze deskubritzen bada gainera aldi berean izan direla, Arazo orduan bat, hori hasten da. dira arazoak batzuetan. Bai, ze normalean ulertzen zen orain arte, uste dut hau, gero eta gehiago aldatzen dagoela, gazten Batez artean. ere gazten artean, baina nagusien artean ez dakit oraindik fama txarrik zote dokan polimaitasunarena. Ez Bai. segur nago oraintxe guk polimaitasuna esan orduko bakarren batekin dula. Hola, holako parre txiki bat, bagizu esan ez dela. Freskos, más que freskos. Claro, ez que orain arte askotan gainera bizitzen zen izkutuan, ez? Zerbait bazegoen hor, izango zen maitaleren bat, baino ez pertsona guztik ezagutzen dutela, askotan ezagutzen direla hien artean be bai, ez? Eta jakitea, zure bikotea beste pertsona horrekin dagoela izaten erlazio bat, batzutan non dauden topaketa erotikoak edo ez, non konpartitzen dituzten genitalak edo ez, gero pertsona bakoitzak egiten dau edo sortzen ditu euren kontratu ere, ikusita non dauden mugak, ez? Claro, ze polimaitasuna izan daiteke, pentsatzen dut, era askotakoa, aipatu duzu, batzutan pentsa dezake, bueno, sexua bakarri baldin bada, adar jartze batzuk dira. Gero izena jarriko duzu polimaitasuna, baina adarra jartzea da. Claro, hor ez da inbeste, zer egiten duzun beste pertsona horrekin, baizik eta zer nolako harremana dagoen edo osatzen den, bertako eragile desberdinen artean, ze eragilei ere izena jartzen zaie, ez da? Binkuloa edo nola da, ez? Atxiki, ez dakit, euskeraz behar bada, hendik atzeratuagoa gaude, eta izenik ere ez diogu topatu, ez? Baina, karo, polimaitasuna ari garenean, aipatu beharko da, batek esan dezake, bale, bikote ireki bat, ez? Nun zuta biok elkarri maite dugu, baina gero norberak bere kabuz nahi duena egin dezake, hori ez da polimaitasuna. Edo izan daiteke, baina ez du zertan. Hori da, izan daiteke, baina ez du zertan. Ze badauzkazu batzuk, non agian izan ditzazke beste erlazio bat bikotetik kanpo, baina askotan ez dute konpartitzen edo ez dakite ze pasatzen den, baina egia da polimaitasunean askotan ematen direla binkulo horiek edo lotura horiek batzutan luzatzen dira denboran bebai, eta ez da bakarrik topaketa genital bat, ez? Batzutan bikote irekitan ematen du, hori, agian izan ditzazkezula beste topaketa erotiko batzuk, beste pertsona batzukin, baina agian ez duzu konpartitzen zure bikotearekin. Desberdindu egiten duzula nolabait, nire bikotearekin da maitasuna eta beste da sexua. Hori da. Baina maitasuna nire bikotea. Hori da, eta batzutan hola daukate markatua be bai, ez? Askotan, kontratu batzutan ere ikusi daiteke nola ezin den errepikatu pertsona berarekin topaketa bat baino gehiago, ez emateko justo atxikimendu hori, ez emateko lotura hori, eta printzipioz hori ematen du bikotea jarraitzen duela nahiko babestuta. Baina egia da polimaitasuna ematen duela, bikotea beti dagoela babestuta, ze azkenean hor bai egon behar dela oso importantea dena urko da komunikazioa. Claro. Komunikazioa izan behar da beti oso argia, ez egoteko azkenean ez sortzeko beldurrak, ze batzutan haian sortuko dira, baina behintzat, saiatzeko beldur horiek zaintzen. Zehitzgakoetako bat izan daiteke zuk aipatu duzu kontratua. Eta kontratua zari garenean berbada ez gara papera zari, hori ere bakar batek igual paperan jarriko du, baina bada nolabait ere zutabion arteko tratu bat edo hitza bat, ez? Nik hitza eman du eta hau egingo duela eta hori nolabait errespetatu behar da. Hori da, eta printzipioz, badaude batzuk, agian egiten dituztela paperean bai, eta normalean egiten dena bai da berri ikusi behar dela, azkenean kontratuan jarritako puntu horiek ikusteko oraindik ere egokitzen diren bikotearen momentura edo ez, agian esaten dute, egongo zea beste pertsona batekin, baino nola konpartituko ditugu denborak. Hori da askotan zailtasun bat, zenba denbora pasatuko duzu oporrak, pasatuko dituzu beste bikotearekin, edo pasatuko dituzu norekin, pasatuko dituzu oporrak edo aste bukaerak. Eta hori guztia askotan, jun behar dira ikusten, eta agian denboraren poderioz hori ikusten dut ere, non dauden zailtasunak edo non dauden bikotea zaintzeko beharrak bai. Bakarren bat pentsatzen ariko da, bai, klaro, bat maitatzeak ez dit nahiko lan ematen, eta baina ziko nahi zer, eta 3 edo 4 maitatzen. Pereza. Ze, klaro, zailtasunaz ari garela, zein da zailtasunik handiena. Niri bururatzen zait, jeloskortasunarena izan daitekela bat. Ze, klaro, tartean 4-5 pertsona baldin badaude, gero bere hasiko zara pentsatzen. Eta beste hauni baino gehiago maite badu, edo beste honekin nirekin baino gehiago pasatzen badu, eta ez, horrazkenan desoreka horiek nola konpondu. Nik uste dut azkenean zeloak sentitzeana, nahiko lotuta dagoela monogamiarekin, ez? Azkenean ematen du beste pertsonarekin konparatu behartzarela,
eta baten bat izan behar dazkenean irabazle, baina bakarrik egongo da irabazle bakarra. Polimaitasunean ulertzen dazkenean pertsonak maila berean egongo direla, eta beste pertsona batekin konparatzen bazara ere, azkenean ez da egongo galtzailerik, ze guztiak dira irabazle, ez? Orduan, bueno, nik uste dut azkenean ikusi behar dela zelan kontrolatu zelo horiek, ikusita pertsonak ez duela zertan erabaki behar zeinekin dagoen gustorago, ze pertsona bakoitzak emango dizkio gauza desberdin batzuk eta guztiak dira oso aberasgarriak ere. Claro, hori zailtasuna, ze propaganda egin beharko bagenuke eta alde honak azpimarratu beharko bagenituzke, akaso bururatzen zait osagarritasunarena, alegia pertsona honek ematen ez diran zerbait, beste honek eman diezadake. Edo beste hirugarren batek, bi hauek ematen ez didatena, orduan hartara, nolabait esateko erosketak egitera joan eta erosi beharrean arraia edo aragia, esaten duzu batek emango dit arraia eta bestak aragia. Hori da abantai bat. Bai. Baina hortarako aukerak eta egin behar da. Baina- Eta jakin, baina, karo, baten bila baldin bazoaz, besteak ematen ez dizulako utxune hori betetzeko, hor nolabait ere ja, azten da ja desabantaiarekin. Ez, baina bigarren bida, hori. ez da zer pasatzen, zen lagunekin nola egiten dugu, ez? Agian dauzkazu lagun batzuk parrandan ateratzeko eta beste batzuk zinemara juteko edo ez dakitzer egiteko. Eta hor, oso argi daukagu aukeratzeana eta gaineraz dugu ikusten zailtasun bat bezala, ikusten dugu normala dela, naturala dela. Baina ematen du batzutan bikotean jarri behar dela, importantzi guztia izan behar duela bikoteak, eta bikoteak bete behar dituela, ez dakiz zure bizitzako alde guztiak. Eta agian ez da hola, eta ez du zertan izan. Agian imaginatu esaten duela, baskontzeta juteko zein jongo da, edo ez dakizen planeta juteko. Hirurekin azaldu zaitez Hori eta da. ezkontza animatu. Ez maian bidentzako tokia eta ez gulau gatoz. Ez gulau gatoz. Ez litzake Gerta txarra daiteke. izango. Bueno, baina kasu horietan ikustea ere, mendira juteko da agian, ez dakit, dago lagunen bat, edo agian egon daiteke beste bikoteren bat, eta bere izan daiteke lagungarri be bai plan horiek egiteko. Karo, ze ari naiz pentsatzen, zuk esan dezagun batek badauzka lau binkulo. Orduan, historia hortan, berarentzat dira 5 lagun. Baina 5 horietako batentzat, behar bada, bestea da bakarra. Esan nahi dut, monogamian batek 5 binkulo dauzkan momentutik, binkulo horietako bakoitzak beste 4 binkulo dauzka edo ez du zertan. Ze izan daiteke berarentzat bakarra izatea. Ez du zertan, eta gerta daiteke ere izatea polimaitasun, maitagarria, eta izatea binkulo bakarra, baina hala ere zure pentsamenduan egon daiteke hori, edo egon daiteke izatea monogamoa bebai, eta zuk esaten dezun, agian daukazu binkulo bat pertsona batekin, baina zure bikoteak badauzke beste binkulo batzuk hortik gerta daiteke bebai. Ez dut azkenean, maitasuna ikusteko modu bat dela polimaitasuna, ez? Hola ikusten da, hori aukera horiek eman daitezkela, edo momenturen batean bizitzan, noizbait pasatzen bada, zure bikoteak maitatzen duela beste pertsona bat, ez sentitzea, zu ez zaituela maite. Ze azkenean hori txikitatik ikasi dugu, ez? Beste pertsona batengan fijatzen bada, hori da, ez zaituelako desiratzen edo ez zaituelako maite, eta ikuste azkenean ez dela hola. Maita ditugu pila bat pertsona aldi berean, eta horrek batak ez dio besteari kentzen. Honek eskatzen duena da norberarentzat barruko lana handia, ez? Ondo alegia, hau ez dela gaur bezan esnatzen naiz eta benga, polimaitasunari eman behar diot, ez? Esan ez dut, puntu hortara iristeko norberak bere burua ezagutu, besteena ezagutzeko lana handia daukala horratzetik egin beharra, ez? Bestela itxu-itxuan sartzen badalako histori batean, prestaketak ondo egin gabe, Bai, eta asko maitatu beste pertsona be bai, ez? Azkenean, asko maitatzen baduzu beste pertsona, nahi duzuna da beste pertsona izatea zoriontzu, eta berdin digu izatea baldin bada zoriontzu, ez dakit, padelera juten edo beste norbaitekin gelditzen txortan egiteko. Eskuzabaltasuna eskatzen duela. Hori da. Nik maite zaitut, eta maite zaitu dalako hain eskuzabala naiz, berdin zaidala zu gero beste pertsona bateren maitatzen baduzu, zenik berdin maitatuko zaitu. Hori da. Hori da lana, urko, bai. Hori da lana, bai, hori da lana. Ez gaude hortara esituta, Ez gaude ohituta. baina uste dut, bueno, gero eta gehiago desera ikitzen ari dela orain arte. Bai, esan eta gero dugu gazteek eta ikusten dugu askotan gauza hauetaz ere naturaltasun gehiago hitz egiten dutela, ezta? Bai bisexualitateaz, bai polimaitasunaz, ez? Behar badaiek ez daukatelako hain barneratuta, askotan esaten dugun, ez? Hezkuntza judeo-kristiano hori dana epaitu beharra eta denari etiketa bat jarri beharra, zer den ona, zer den txarra, bau bada maitasuna bizitzeko beste modu bat, ez? Inork ez du esaten bestea baino hobea edo okerragoa denik, da beste autu bat eta autu hori egiten duenari errespetatu besterik ez zaigula geratzen, ez? Hori da.
bueno, ikasi dugu gaur ere pixka bat, eta orduan, gaur etxeko lan gisa hori jarriko diegu gure ikuslei, maitatu dezatela, maitatu nahi dutena, eta maitatu nahi duten gisan, baina maitatu dezatela. Maitasuna beti dala. Hori beti. Hau baino bukara hoberik ez da saiorako, beraz hemen txutziko dugu bazpadarek, gehiago izturratu gabe. Eskerrik asko, Ziortzak Arrantza, eta gogoratu zuek maite bagaitu zue behintzat, eta alda espero, bihar hortxe egon gure zai, bai? Ordu arte, txintxe bili, izan.